Ixo, badakitu zer egunen gaur. Gaur? Ostia da. Aiba. Zerbait hartzeko geldituta egunen guztiok, zai daude? Hau bukatu nahi nuen. Tira, animatu zaite. Gainera enaiz erandu arte egongo. Anari etxean afalduko duela esan diot. Eske egia esan, ez dauke bat egoik irtetzeko. Hemen gatuko nahi sentitzet. Zepena. Ea aurrena animatzen zaren? Bai. Astelen arte orduan. Bale. Jo. Aio. Kaixo, ama. Maria, ze bisitan. Bai. Amona egon gelan dago. Ta? Ze zaude. Aspaldian etzara etorri, ez dezu deitu. Bai, nekatuta bilenez lanetik irten da, bai, zuzenen etxea. Oraindik aizkite aldezulo, ez duzu aurpegi honik, Ondo nau, ama, ondo nau. Ondo naula? Oraindik horrela. Baina denbora pasatu da dagoeneko... Bueno, nahikoa du, bale? Ezin du kafea lasai hartu, Ez zaitut horrela ikusi nahi. Bada ordu... Lan daude, karriko etxera. Lasio etxenoa, Kaixo? Kaixo. Enekin hemen zundenik? Kaixo? Zer moduz? Amona! Kaixo polita. Ta? Enekin hemen zundenik, ez diazunez inoiz deitzen? Horrela zatoz bisita? Zuze, zen porta zaitzu zuri. Hala zaitu zaitez, Nahi aldezue kafia, ekarriko, Ez, eskerrik asko. Ez? Ta, ostiralian etxera etorri nahi duzu, faltzera? Iñaki deituko digu nahi bazu. Celestina zara, ala? Faltazena, Ai, beti esan izan dut bida. Hiltze batek, beste bat ateratzen dut. Ez aldala. Ai, ze plasta zaren, ama? Ai, neska, zukin beti berdin. Hartu pasta bat. Baltzua. Bai. Dongo bala, segago. Bale, mona? Bai, Agur, bai. Agur. Julia. Maria. Espaldiko. Bai. Jo, barkatu ateratzena. Lasai. Bakizu nolakoa nahi zen. Bai, zotzen. Naiz aldatzen. Bai. Zema demoraz ikusi gabe, Bai. Pila bat. Hau poza zure deia jasotzerakoan. Bai, Zer lehezue? Bai, nik tonika bat mesedez. Nik beste bat. Bai. Asko bota zaitut faltan. Bai, sentitzete, eske... Ez dut. Bai, ni ere deitu gabe denboratan da... Lasai. Ja. Eta zuze, ondo zaude? Bai, ondo. Ondo nago, bai. Bueno. Koatzen zera? Urtei ez? Bai. Astu beharrak. Haze garaiak, Astu nago. Danak erraza zirudien horre. Bai, arreza zirudien da... Bueno, Baina, nahi duzunean joan gaitezke berriro. Jo, gustora jo monitzake, berriz?
Ui. Ze, dagoeneko ostirala dela? Agurtzera, entorren. Gogoratzen nola esan izun etxe ondoan kultura etxe berri bat iriki dutela? Bai. Bada, joango gara. Ondo. Animatu zaite gurekin etortzen. Baliteke zure intereseko ikastarroren bat edo egotea. Jo, eskerrik asko. Baina guain, hola, bapaten, ez dakit. Ez dakit bat esan, ez dakit. Tira, bai ez esan? Bai. Zaltzen idan, esan zerbait egitea gustatuko litzaitzukela. Esan izun, baina guain... Tira, bai. Lanetik irten dakon zerbait egitea gustatuko litzaike bai. Ederki, tira, guazen. Aitxu. Guazen, bai.